hau, aktori gaz, gauza asko gaz, kamerara gixan gaz, titiritera gixan gaz bebai, nire amara, ikasetare xe bebanaz ikasketatak gaz, bintzat, eta... Tinkoko langile bebai. Hori da, gauza asko gaz, emakume gaz, sortzaile gaz, eta humori lantzen dugu, ondarrutarrez. Ondarrutarrez, eta aktrizetan edetan. Bai, internazional. Internazionalak. Bai, Pabello Iseiko Krisei Usarixe izan da, inesperau. Bai. Esperau baina inesperau. Esperau baina inesperau. A ber, kontu ere. Guk gaugun antzerki luze bat sortzeko asmo, ez? Pasan danara, nik ondala urte batzu bai hartu neban parte, Bilboko Pabello Iseiko antzerki laburrak jartu nadexan, bitxan erartu dut parte. Eta ja, normalin, aukera hori ez dut eukitzen burun, ez? Normalin aurkezten dize antzerki talde askota. Eukitzen da burun, pieza labur bat sortu lau eta hori zabaltzago. Zorunku pieza luzio gaugun ez burun, hori plantea baina nintzen, Pabello Iseire eta zen, eski kriston espazio politxera. Bai, nireak eta nik eukitzen dugu burun, antzerkixe, komedixi eta improvisaketi, ondarrutarrez, ez, mobiuteko asmo gaun. Aurten ez gendu nahi genditzu, hilda jainko zantzez danaz, ez gendu nahi bakarri leharti bain genditzu. Nahi gendu miskat, alutza bajun, ordu nahi gendu ikusia biabri izan ondarrutarra mundurerutin, eta pentsa gendu mostaz Bilbo bazen da plaza politxe. Ordu testu gendu mostuen, antzerki labur bat sortu gendu horreaz, eta aurkeztu gendu da hartu inben. Bai, aukeratu bisan ginen, engendu zen aste santutan lau emanaldi, baixako zapatu eta domekan biz. Eta, ondala nes jaso genuen, zarixe, ian amaikan. Ian amaikan. Detxuzkun ez, kune miginan, da bertan gogoazela, ez daben, zaritu ginanela. Ainuak idatzira genuen testua da, nik lehenengoko bidarro jaso neban testu, eta zen itxan irakurten, ezin itxan eban amatxu testu malkoka barrez neharro baten irakurri bai, osea, etxin guazen aflipaten guazen, gure amazer da zertan dabil, ezin itxan, osea, minuto uno nazen itxan barrez, lehengoko esaldixin, eta bai, hilda jaiko zara danok amesten duen danok dagoen amets bat, baina inoiz dut zauna kontaten, ez, igual? Total. Baina, nik uste daudena ez esan, danok hilbigaz, ez? Eta nire eta nire, bai otzen duz batzara, igual beste bihar batzuk ingabe, izo dena, eta samunan ipatzen gaz, jazta jasan dut. Eta horra, kafetxu hartzen eta pentsitu bat jaten, eta... Kantabreko me batzen gaz. Kerespin me bai. Kerespin me bai. Malin Zamora etxea gure etxin. Eta horrez, zigin ginen, berbeta ederatzen ustaz, gustako lestak izo zer enterrunik. Danok hiltzen gaz, eta beti pasan da zozer, barrik urtetzen lero baten, barretik bajata gertzen gatzuren near, ez da zuzelan ezagutzen barretik bajata dela. Beti pasan dizela gauza batzuk oso komikuk, oso leko tristitan, bebai, eta gero aparte jentik ez dakile konportaten. Eta gero bebai, danok hilbigazela, eta errepente eta kauz igual ezagunak, etxen da bela pixkat biarra horretxetan eta lagun bat, aurkez dizana, hieta zirietan. Nato esan, anekdota asko dukagun eta esan den, ostras, igual honei bezka pixuk entzeko eta alda batean pixuk gehitzeko, bai, ez? Naturalidade hori gehitzeko, zu erosen konportamentu tranquil hartu, ez da txarto, besarkada bat emoti, besapena emoti, ez da txarto, ondora, asko ez dakea hola zelan konportat, eta egunero itxen da baten bat. Eta gero eraz, gure narzisismu, nera narzisismu eta honetxen gauzak. Bai, hor, pixkate kritika bat etxen zau bebai, ez zelan gaur egunin dana makro etxen dan, ez? Osea, dano nahi dugu, eskontza perfektu, komunini perfektu. Bardin ez dagoen komuninoi, elizkoiak ez gazen jenti, nahi dugu... Komuninoi da bera postata, Hori da, urte betetze perfektuk nahi dugu, dana, ez? Zeuk nahi zu dana kontrola, ez? Eta bizkat horrei behin egintzen aipu baten edo kritika bat edo kale alta, ez? Zelan, zeure interro perfektu zelan prepara, ez? Horreaz batea, bebai, ikusitxe gaur egunin, euskal taldik eta mundu guzti, agur esateko, zelako... Konzertatuta zen, moten. De hecho, batzuk hiltxea duzenin bideo grabaten
Fabrixe elateko, ja buru esplotami asko, naguz. Nairo hile gero presentzixa bat, ero zer nairo lagaor, nairo jakin importantik izango bazela, baina ez daki hauen ez, jazgaze hongo, erosein medixo bilatzen doz, seguro egoteko, hor lagaro zer eta kordako hori nego, ez da izan denpora, ez? Unero ikusi. Momentu aten bezan dantzez lanin, bekai isen aldatu eta Ino Atxibarria Center, ez? Bilbao Exhibition Center izan biharri, hoxe sagorala bezak etxen da momentu baten. Baina bai, nero importantik izan, gero eta gizan nero jakin jentei arduriotza huela, ez? Alde baten pentsatzen gaztare bai, ondora lago dena, oza, kritiki, kritikat ezatxot, baina ebe bezan, bai, kari, aurre, dale, hortxengoa. Bai, kastatu guztik, zikotan? Bai, hortxengoa. Bai. Nero eta argila da, hau xera nire kamari. Juezak epaiik ezin ondan uterak, bale? Bai, bueno, inorrez. Inorrez genuen, ezautu biztaz da holan bai, baina, biztaz makarra, ez? Bai, epaitatik bat ezaguren epaien. Baina ez gentixen epai izana. Guk ez genuen jakine, de hecho, espekula egin. Bai. Eman atximera gero loteixi. Nik uste eta hausinan epaien. Baina ez genuen batik ikustako. Eta ez genuen batuk ikarri. Eta, egixera, ez, zuke izun galderia, ez, dugundarrotarrak zarexe jasoti, nahi dago izan, kalidade bat badala, errexan behaz, osea, Bilbo zentrismu tikampoa leharti behin be badala, ez, aktore honak, ez, guantik aparte badaz. Antzerki laburrak jadardun aldixen denoten izan, 12 pieza gazteleraz eta 4 pieza euskeraz, ez? Gure piezi justo tokat ezan, azte santutan, gu bai hogin jana zen bizkaproek bat ezen dugu guztia zentuan, kanpo juten da, ez? Eta zen, ostras, ataki jasuz. Ordunia publiko aldetik jazela nengo zen, eta egiz esan kriston sorpresa politxartu gendun, ze publiko gogoan, egunero tope. Baina tope. Domeka guardixan bizkap itxitxu hau da normalara monun, porque normalin eguerdiko funtzio izan eta bete jente gitxan juten da, baina oso ondo beteta bai. Orduan izan zen, ostras, publikun aldetik bai, arrera bat, inkredibili. Gero, ze pasaten da, hor hartzezule antzerki bi zuz ikustean. Orduan, igual, batzuk nehimenela ikusi gaztelerasko hausiantzez dana, eta geoaz batea ikusi biben. Orduan, igual, daukagu publikun, genti, erdaldun esana, euskeraz, ezekixena, geu ikusten, derrepente, ondarrutarrez, geu antzesten. Eta sorpresa politxe, derrepente, genti eta lo he entendido todo, qué bonito. Nerean abejun kolombiano bat, soixonak emotak, que lo había entendido todo. De ezekixen euskeraz berba bat bera bezaz. Baina dana lortu bat. Bai, horrek guri esperantza handixe Moskun, aktore moru, rekonozimendu handixe ez, azkanin ulertzi hizkuntza bat, ez da bena sekule entzun, ondartarra, ulertzi antzeslan bat, hizkuntzi jakin bai, horrek bai Moskun guri, aktore edo profesional morun, satisfazio hori izaten behatu, ez? Marutza guai jatenga, ez? Gure gorputzak ino, bai. Bai, eta Euskaldun barrixak egoneran, bai, derrepente zure. Askotan neukitzen duela komplejo, ez? Euskal Kixe biltzen dueno, eta guke nio egon apostu Euskal Kixaz biharra etxi, eta derrepente ikusti, Euskaldun barrixak ulertzen dabela, erdalduna ulertzen dabela, ez, gure antzez dana bebaralako komedixi, baina oso gorputze gure, baina kritika batzuk bebara startin, eta ez, eta hori dana jaso labela, eta mesu jaso labela ikusti ere, como, ostras, kexi. Bai, Euskal Herri guztire, Total. Dana, guk herri txikixak, gazte txik, herri handixak, antzoki handixak, bek, bek, ama osmile, zemat beteten dale honek, Fermin Murta zemat da beteten hon. Base guk. Bai, gaina, ja behin Bilbotik azitxate ikusitxe, Bilbon funtzionara huela euskeri ulertzen dara gure preokupazioa hoxe zala, inkluso eskertu etxen dabela ez, bebai Euskal Kixe, eskertu etxen dara, ulertu etxen dara, ez da eskusaik, bat ez beki ikuskun ez da eskusaik. Bai, bagariz. Bai, jazigaz lotzen, eta, kuperez ideala nahi dugunera, lotzik batzu pixkat. Bastante juntitora zenak ez, gutzako birelako, obri bai partikotateko birelako. Bai, hasigaz lotzen, gitxik ezke ontsegabiz produzioen, eta horrez dana ze, klaro, bai batu asko antzerki laburre eta antzerki luzi. Orduan gabiz, pixan banaketi etxen. Baten nahi bara hau, jarriko baz kontaktu nire, non jarriko baz kontaktu? Taula produzioa egite txute, ero geuri, tranquilamente, ero ditzako... Idatzi hitzak, eta hitzak idatziko esku. Tranquilamente.
Egiz izan da, nire punto de inflexio hiro izan zen 8. maile, 8. mailean gukek EGB-en jo, 8. mailean ikastolan Zubizarren etxe gendun jaialdixe diru atateko viaje estudioseako, ikasbidaiako. Eta orduan garaxin, etxe zen jaialdi bat, antzeslan desberdinakin, eta irakasnik jutezin, bantolatzen, esketxak, ero gauzak, ero geuk idazte gendun, ero eurak idazte ben, ero hartzezan, eotezan, antzeslan zentral bat, berrai minutu bat iraute bana, eta gero zati txikixak. Eta, eurak, danik hortxek, nik azkarin antzeslan zentraleko protagonismo egin gehiago, baina irakasnik ez denez, tranquil, zutzako bakarrik beste gauza bat. Eta hori klake inoan, ara, nostra, honek zutzako bat, beste gauza bat, ordu momentu nire txan oso kostiente, baina bai ikusten eban, ostra, hemen zoz bazaten da ez. Hortik, azkanin batxilerra matxune banin erabakin eban antzerki eskola juti, zorionez etxin eukin eban laguntza hori, eta holan ez, azizan nire ibilbide. Ez guazen kontaten horre eskolan eta zer izen eta nire honetxek. Porque ni, sekule enabe aukeratu, etxe menikule klasen, antzerkizenko eta protagonistak, Jone Bergara eta Ane Martina. Eta ni sekule nituen aukeratzen, zena, nire ez ni puta idea, txabalaz. Eta ordu nik etxenean, nire bideo neu bakarrik etxin eta radiozuko programak etxin, neu bakarrik aizti derrigortute, bale? Porque nio genitxuna oso eratzen. Aizti zeu derrigortzen du, por supuesto, gabonetan ez egin espeziala grabadoriaz radiozuko programak etxin. Eta bideo kamariaz ni pelikula karnavaletan, hortxe galdonan. Ai, ostra, guai, jo, zurila, beste nire pure, karo, esan berdou, generazio alda aldi potentik gala, mazazpi urte aldiko aldiak hau, karo, nire bideo kamarak zen. Niko nezan esan dut, inok ezban konfiaten neuaz eta neu bilaturotan. Prio negatiba, Oso ondo. Bai, gero ezimat batxierra matxun neban, eta antzerki eskolan sartu nintzen. Eta horre egixera, enean lapentzaten biharrena matxuko nebanik horretxetaz. Eta kasetaritza bikasenak ose gaso, karrera bat okitxarren, bere gortuzten elako. Eta amatxuta segidun pabion 6 hasi nintzen, konpainixan gaztin, Ramon Bareaz, Romeo Julieta ineban, eta hortxe hasi nintzen antzerkixan biharrik. Osea, ikusten suerte opinoan. Bueno, zuni baino harina zinean, ni gero, nik etxen eban antzerki eskolan egon txan bai, gero nik, deskargak portun, eikan biharra, amatasune... Anaitan etxenan biharra totamana, nik kafe marina bai kozina, me encanta. Baina, nik gero torri hasta, ez? Gero, bigarren ukitxe gero, zara, ostra, renovar o morir, zen berdo neukan behar bat, urteteko neure barrutik, eta bikoizket ikasten. Horrepai, politxe izan zan hori, ze plataforma politxe izan zan, ze aktore ikasketa batzuk baneuka zen, eta 3-4 emanaldi gaztetxero, nola ez? Emanaldi gaztetxero, pitxosnetakuk, eta honen gauzak, eta gure antzerki umintzako, eta ez dakizen. Eta, gero irrien lagunak etorri zan nolan, derrebote leire behitiak ezaztan egon, hauxe, bixaldu honaxe kurrikulume. Hostia, bixaldu neban eta 12 urte, irrien lagunak egin. Ez dut esan, nitramana eta breixen hasi nintzen. Porque beste nahi pasaportu guzti, eta resuera garri zeuekin hasi nintzen, bale? Antzerki eskolan neguala Ana Lordiaz eta ondan batzez bitan dino zen nintzen. Ez ki gixera, nore amak izan zindanak. Karle berizan nire esker, esan gona? Bai, Karle izan zen, Karle izan zen. Karlek sortu ban 2015 izan zen. Marabila bateako Rosa mundu Rosire. Rosa Rosire mundu. Hori da, Rosa Rosire mundu. Ez dut esan ondo, Rosa Rosire mundu sortu ban. Berak idatzen gioi, berak zuzendu ban, berak topaban dana. Dadano Rosa. Dadano Rosa jantzitxe. Jantzitxe gehuazen, batzuk bihiotxik gehuazen. Eta, bihiotxik, bai. Zemi, bai. Taparra bosak gehuazen. Eta, berak hortxe, deitxuzkun herriko aktore profesional, ez profesional, berrexan mobiuten ginen hori, eta zaskun behatu.
Hauxera idei, aurre aguz. Eta, klaro, aurre. Orduan, batzarrak hori besteten, hainua eta hori te bestete, bueno. Da gero hortik etorri zen, harina etorri zen, gure esku dagoko eman ikuskizun bat, hemen txefedek zuzenduan. Astute neukan, errezoi. Eta, gure esku dagoken biban ondarrun, ez dakizelako jaie, ikuskizun erraldoi bat, eta zanboko du, zer zuzenduan, eta zuixan zinean aurkezli. Baina, hemen txaldezarri, eta niri fedek esaztan, dakau, patraman atraberrexekuk eta honek txoan zerketaldeko, balkotxan antzesten. Ainoa aurkezle, edo zantzan iztuztarrurek, ni apunta zeune izune etxea. Eta engo zue Ainoan apoio morun biharra, Ainoai danaet, eruten, ara hona, regidore biharra, azkanien regidori, Eta orduan txebiskatu igual ez du hau hau ginean. Ze, klaro, Ainoa, derrepentin agertu izan, zuizarri. Txefeden eban, agertu izan. Hori da. Turroi surprise, dana surprise. Derrepentin balkoi baten, derrepentin kukainan ez da inun, olantxen, Ainoak biban pertsona bat, beraz, batea jungo zana, lekuta, espazio zuen gotzana, erropak aldatzen launduko zan, korretatik, zebilien nun, karo, porque inok ez ziban ikusi nundik noa moiut ezan, orduan ikuten txan beraz, zerko, esperando pasan. Fede horren total. Ondo pasanen du. Hor ja, hasi ginen jolazten. Ja, hor katxondeu ez izan. Hor ja, katxondeu, hor ja, balkarrele, gero ja, gabonetako, pandemixako gabonetako. Monologu egin duzenin, hori befedek ez. Bai. Hori super divertidu izan zantzako. Ze derrepentin topa ginean, herriko aktore batzuk bakotxe beran peduaz, venga, monologoa prepara. Konfinata onda gero, bakotxak buru neukan ez den nik. Nik edeskarretako andrai omenaldi bat. Baina rollo, klaro, ni fedek zantzani monologoik ez da etxe, ni, klaro nahi bat. Ondo pasaren du. Eta nik uste hori, ja monologuk eta gero ja batzen hasi ginen, ondo funtzionaten du alkarreaz, gero fedeko listak izan ginen. Eske, karo, hortzen gendun geure lehenengoko aktuazionek bixo batean. Fede kantaten eta dantzan, exotika. Eta hori ja, filin hona egokagun, eta hori ja batzen hasi ginen. Zapata batzuk entregabinetzan Ainoai, eta ja hor ja lehenengo konversazioa eduki gendun, ja bibitxan, lehenengo konversazioa, Zamorani, hor txinxan zen, zapatak emon bitzu, eta urtarrien, 2008ko urtarrien. Guk gebre lehenengo konversazioa etxan, eguan tema bat, 17 urteko aldiak hau, baina gauza bardintzuk bizizan dugu gebre lan bidin, ez? Bardinak ez izateak, flipaten. Ainoa kontateztan gauza ez da, ez inozen iztu. Ez da evoluziona, gure munduk ez da evoluziona. Eta gero ikuste genuen asko bebai, emakumi eta humori. Hor asko, horren buelta asko motetzau, geure humori zelako izan berdan bebai, asko irakurrirou, hor konstantemente bebai, bueltak emoten ze, bai kostiente gure humori, gizonezko humoretik da. Gure humori ez da hortik, baina bai gizonezko humori preliminara, orduan barre beti entzau, gizonezko txistia edo... Edukazioa txibarra. Eta konturatzen ginen, gure iztuzkula iagarrazinik etxen horrek, orduan geure humori nunto bat duzlan emero dugu. Begetun plaza bat, zanela, despotrika bero eta gainean norik erzitzen humorien birdot, zezeu eta nire gure gotu zuen inber, etxen duguen inber, barri zitzen dugu, hauxi pasata, ez eta te como, ostras, hau, bara jentia hona irabenantzun bai. Eta hortaz aparte niri betxantzen gazta, bai emakumik, ero kolektibuko jentik, ero bakauela humoritzen dugun momentu gure ibarretxetzen. Gu beti azten gaz humoritzen dugun momentu, lehenen gure ibarrez, jentiko modo sentuteko, eta porque ya ziko gina ziko azartzen, ez?
era oso horizontalin beti be, ez? Orduan hori be argi lagatik be bai, osea, era oso horizontalin da, horretxerik be bai, igual izan introduzi bat eren geho batxak hasi, gente relajate dobrana, bai, ez leku seguro batek, eta bai, leku egon birdelako bai geure humorintzako be bai, osea, kolero guztietako humorik onbirtu baina obari xukartena, betiko kakakulo pedopizaz. Kakakulo pedopiz ondora, baina post-kakakulo pedopiz. Baina ja betiko zera ez. Bai, holan da, ez? Piskator hortixek ikusten genuen, ez? Eta, hoxe, ez? Euskal Herrexan be humoretik eredu, ez? Ereduk emakupik, ja, nire sasoiko heldupe, ja, osea, ez da, zintzuna, osea, ez? Aitziber Garmendia, hola, miskate, ontsean agoitea, eta Aitziber da Garmendia eta nagoetean iraldin gaztiti. Osea, ez da, miskat ikuste genuen bai, hoxe ez, guk bageukan elase konta, zelan konta, eta guazen, ez, abante, eta atrebiun biginen ela, ez, niri asko kostaten gaztan gauza bat, ez, atrebiut, prakusixuk askanin askotan hortxeak hau, orduan, eskerrak, alkarrei, bai, lan joten gara, ez. Kulturan inbertuten dana, betxantzen gazta euskeraz beixan inbertituko litxakela, bai, evidentementi, bai, betxantzen gazta osea, kulturgintzan orokorrin keixa inbertuten dela, erderazko proiektu baten, euskerazko baten baino, bai, normalin askotan, gaina, hau de kajon antzerki bat etxa zuzenin, produzioa zuzenin, normalin gentin produzioa dago antzerki zen, enpresaketa, versión castellano, versión euskera. Zu guten za, ni alemanin antzestutena euskeraz, eta jenti juten da alemanire eta euskeraz ikustea, erosein eskuntzaten ikustea sobretitulukin. Eta hemen hain dan jenti ditute purein emoteko, nik ikusten dut batzutan, ostras, ez antzerki euskeraz da, eta esteipe, eta, hostia. Pini sobretitulu gazteleraz, pentsa emazutu zuru lertuko, ez? Baina ez, ameretzen dana askotan de, versión en castellano, versión en euskera, zeba dirotateko. Claro, bebai de gixe, hemen ibiltzen gazenok eta euskeraz beharatzen dugu bebai militantzia puntu bat akabela. Bebai de gixe, bebai gazteleraz beharatzen duguela, porque bixi nahi baina mendik. Ez? Bueno, gitxik eta positibo gixan da betxantzen gazta danotak hauen matxasunaz eta jungoa zela gauzak aurre ataten, baina bai hobetu bertizela goerak bat, ez be, euskerako antzerkixan eta eukibidu duela privilegixu, hau antzaz dana bakarrik euskera zengoen. Eta teatro publiko batek esati, ez, hau bakarrik euskera zengoen. Eta esoti inungo moskeoik teatro arriaga baten produzio bakarrik euskera zengoen lako. Ez? Eta en castellano cuando, bueno, ez? Eta horretako gizarti bi aldatu birtu. Baina bebai nik uste dut gizarti aldatzeko bebai bestio bezkortzu bat emer dagoela. Hori gauza bat esan dekena, horrei galdere erantzuten, ez, por ejemplo. Nik uste dut bebai instituzioik ez dutzen emoten bitxartin kulturiai dakarren garrantzixe euskeriai bestotzela, batea eruzela, ez ikusten dut momentu askotan, eta orduan ez da momentu inbertsinoi potente bat euskerazko kulturi, euskal kulturi bultzatzeko menolikoa. Batzutan hobeto, beste batzutan txartua. Eta puta dire, seguk ez dakau gure biharrak beseuk, ez dakizu bixar biharrak oso. Ez dakizu kobrako zun, ez dakizu ma kobrako zun, nunengo zun biharra, zelan esan oran. Eta sorkuntza propixuk aurre atateko bibitxa proiektu modun edo hilda jainkoza azkanin sorkuntza propixo bat gauz asko jane bezuz. Batez be euskeraz, hainbak izan da emorun autuen joguenin euskeraz etxea, eta ez da isilako. Apoio ipez, laguntza ipez, rekonozimendu ipez, sorkuntza lanin dedikaten den jentia, ez? Nik beste bihar bat enderrexaten dut, soldata bat eukitxeko minimo bat bara, hainoa beste 18.000 gauza enbirrexaten da, geure proiektuk aurre atateko. Bai, azkan finin honaz nahi rogun esan dez, bakarrik euskera utzi nahi roguninen proiektu bat, horrek esfortzu bat eskatzen dagoela, ez du bisiko proiektu ontatik. Igual beste proiektu bat etxezu eta tranquile honek ez dizen bat denbora monaz proiektuaz.
zilegixera, zu nahi zuen hizkuntzatan izinke biharra. Nire ustez, porque neuri bepeteten hau, de repente, Shakespeare bat, ez da inun, teatro espainolen, marabilli, ez? Ero inglesez ez da izelako, de vera guapo. Ero, ez da, txino zen izu, de vera guapo. Bale, nahi zuen hizkuntzan izinke biharra, baina bai degixe, egon birtela militantzia puntu bat be bai, beste proiektu batzu sortzeko, euskeraz. Eta euskal kulturi bara bai jiji jaja, euskal kulturi bara mamaratxe hori, ez? Dana sartu birde bai euskeraz. Eta gero be bai bestetik, bai oten diz igual, hau bai beste gozat pasaten dena. Egoten dit diru laguntzak eta ez, programa bizue minimoki, programa bizue instituzio bai publikutan, leko publikutan edo semi-publikutan dizenak. X euskeraz publika bizue. Ero aurkezpen ematen birde, ez daiz egun, eta aurkezpenak gazteraz eta euskeraz da. Igual ez adetu elin derrepenten nik gertaxan gaztela aurkezpen egoti, gauza bat, euskeraz eta gazteleraz eta ez adetu elin. No, diun parte cosas en euskera y hasta que la gente no va a entender si no. Ez, nina erotenan gero, ez da nire ez deitzu. Ez, baina ikusti be bai, diro laguntzak barazela, eta kompromisoik ez dala, ero kontzientzisek ez dala, jentin partetik, aurkezpen bat etxeko adibidez, gazteraz da euskestaz atzu nik, diun parte cosas en euskera para cumplir, eta beste guzti gazteraz, ez, kompromiso bat euren berde bai, ez bakarrik diro laguntzak. Osa, gauza asko hori ez, gauza asko aipaturik ez horren ingurun, ez? Baina birdela, bai, diro laguntzak bai, kompromiso be bai, kontzientzisa be bai. Claro, eta erabaki politikuk kulturi azkanin herri baten isaten bat adierazteko erabiltzen den tresna bada, eta kritika sozialeako erabiltzen den tresna bada. Karo, ze pasaten da, isildu nahi dela, listo, punto, pelota, eta karo, orduan, da guri gaina minorita xuxan kulturi dizkuntzit errexe eta kabo morun, ziru administrazio txamanatut eta jaztaki balan gabezen be, gatxauera, ez? Eta da, hainoak, ondo zaten da morun, militantzisa punto bat gure aldetik, sortzaile eta aktorin aldetik militantzisa punto bat, autuka etxi ez, onolaneko eta onolaneko, ez? Bai, eta alkarra zautzi dira, bai. Ni barai, guri pasatek asko testu aztu, ikustezunera esan da zaizu balekero hartuko rau. Eta ordu nien usal bat, berak salbakoro. Ero, ez? Baki hobela, más o menos. Eskerrak. Bai. Alkarra osan ez zautzi, importante. Eta berba klabik esaten, bestik tranquiloteko esateko amena, Arai, amena, tranquilo. Ero, ez, improvisazio etxan, bizkat txizpi biztuteko alkarrei, adrenalina puntu asko gustaten asko. Alkarrei puteatu. Hori guai da. Eta bai, konplizidade kristona, porque azkanin holtzan eutzin dizu hori dana, humori etxe ez da egon berza, jenti barz eukitxi, ez? Gaina guai danara oso kodigo diferentetak hauela, supereskola diferente pugaz. Eta nire gaina kodigo pesan izan, diferente izan baina alda batean, eskola diferente pugaz da, era diferentitak haua antzesteko bai ez, eta alda batea oso konpastaten da, eta hori guai nabe bai. Anilla ez, señor factura paga. Ez bromizan, bezia. Ez bai. Ez nire que talen proiektu asko akauz, eta aparte, esan bankomuniako ebaluazioa. Bai, zaborran erreina, bai, zuretxo esan du. Ez bai da gixatanen, gure biharrin betiak proiektu kezuz biharrin. Eta orduan jolines, bai da gixo, igual, momentu baten okizin, proiektu gixan erodana gara, eta zarezu, igual, gure arteko, aurten ez dugu sortuko, segin goguneaz, ero beste gauza bat akazu, baina bai da gixo ekipo bat da zela, orduan ez hautzen du alkarrondo, etxen dugu gara zuko, nahi zuen jau, venga ba, ez? Beti olantzeneko, gure pantzarretatik eta... Bai, gero saiatzen gabe bai bakotxak beste ibilbide batzutak hau eta horrek respetaten bai, ez? Eta joni asko postena, hainua ikusten duten nine... Egun uste, esatza, eta hainua teleserie bat grabararela!
Me encanta teleserio. Ai, teleserioa grabazu, tia! Eske, bai, a ber, nik pentsatzen dut, on bizilo morun segitzen bano, alkarreaz, hau rollo, respetuzko rollo bat, eta, luzeako isaleikela hau, edo amaitzen bada be, etapa poli bat pasata. Eta beste lan beti geritxuk asko ondarruko kukaino. Bai. Beti geritxuk asko kukaino. Beti hori asko ustez. Beti behatu asko kukaino. Me encanta.